Bueno, konturatu naz jentea, aurten gazteak, bere seme alabakaz euskera egiten dabiela nahiko. Orduan, aurtengo euskaraldiagaz, ia indarra emoten mandotxegu horreri Irakasle eta ama bezala, gure umeen artean ez ikustea euskera bakarrik eskolako kontuekin. Iduri bakarrik ikasten dutela euskeraz, eskolan erabiltzen dute euskera, irakasleekin, anderinoekin, baina gero, klasekideekin, ez erderaz. Edo kalean erderaz. Orduan gustatuko litzaidake eskolatik kanpo ateratzea euskera eta euskaraldiak lortzea hori. Gizarte mailan erabiltzea egunero euskera, bai gurasoekin, bai lagunekin, bai taberna batean, denda batean, ez bakarrik eskola mailan. Hori da gustatuko litzaidakeena. Badaroguz uste pare bat alegin egiten euskera erabil behar dugu, eta adibidez, nik koruko taldean sartutenago eta mensajeak WhatsAppetik aleginak egiten duz euskeraz egitea. Eta holan jarraitu behar dugu, hau aurrera ataretako. Txikitatik izan dut nire inguruan euskaraz hitz egiteko aukera, etxean euskaraz hitz egiten dudalako nire gurasoekin eta, baina lagunen artean inoiz izan ez dut aukera hori eta euskaraldiarekin pauso hori aurrera eman gure dut eta hori. Nire euskara maila hobetzea gustatuko litzaidake eta nire lagunen artean euskaraz hitz egitea gustatuko litzaidake ere bai. Eta baita 15 egun hauen ostean nire bizitzan euskara gehiago sartzea gustatuko litzaidake. Adibidez, okindegira oazenean lehenengo pausa euskaraz ematea, edo lagunen artean ere gehiago erabiltzea euskara. Egia esan euskara gure artean nerabeak gure inguruan edo gure herrian ez da asko erabiltzen, baina bai beste herri batzuetan. Eta hori lortu nahi dugu, gure herrian euskara gehiago hitz egitea eta horretarako euskaraldia da oso proiektua proposa. Azkenan dekogu sorte handia euskara edukitzagatik gure eguneroko bizitzan, beraz, nahiz eta hitz egin edo egoteko prest norbaitek zuri hitz egiteko, hori animatu eta hau guztien artean lortuko dugu, eta horrela euskara sustatzea eta danok aurrera egitea Euskal Herrian eta euskara mailan. Animatu daitezela oso proiektu polita bai da eta gure hizkuntza aurrera eramateko eta denok ikasteko. Apunta zaitez, satisfazioa da euskara egitea, gerorau eta gehiago.